Ez, nik ez dut uste teoria hutsa denik, baizik eta fronte horiek denbora behar dutela. Eta hauteskunde aurreratze honek, bai asan, bueno, ba, fronte horiek ere ekitzeko garaian ere denbora kendu digu. Zeren eta fronte batetan joateko, nien esatu nien bezala semestekoa da, elkarlanearen bitartez konfiantzak sendotzea. Eta ados, egotea eta gustura egotea batzuek ez dikilan egiten ikusita proposamenak antzekoak edo berdinak direla. Kasu honetan ez da posible izan, baina horrek ez du esan nahi guko egiten diogunik. Zeren eta guretzako hauteskunde koalizioa egitea, bueno, konbenigarria izan nintzateke, gustuko izango genduke, baina ezan hori lehentasuna. Baizik eta lehentasuna zen alde neurrian fronte zabal hori, antikapitalista zabal hori eraikitzea. Eta izan ditugun kontaktuak, izan dugun elkarlana, gutxienez hasten ari dira zerbait sortzen, eta espero dugu etorkizunari begira fronte hori eraiki ahal izateaz, zer eta argi dagoena da eskuina inoiz ez dela banatzen.